Barne produktu gordinak 0,05ko hazkunde izan du Nafarroan urteko hirugarren hiruhilekoan. 2024ko hirugarren hiruhilekoko datuekin alderatuta ekonomia 2,2% hazi da. Nafarroko gobernuak bi hegaldi lizitatu ditu, lehen aldiz helmuga nazionaletara eta beste bi Europako hirietara 4 milioi euroren truke. Foruzaingoak eta Mossos d'Esquadra Kataluniako poliziak droga garraiatzen zuten kamioiei erasotzen zien talde kriminal bat desegin duten. Landa garapenak bitartekaritza eta laguntza eskaintzen die lehen sektorean lekukoa hartzeko interesa duten gazteei. Artxibo garaikideak webgune bat aurkeztu du Nafarroko transizioari buruzko erakusketa batekin. Azaroan hasiko dira Nafarroko erregeen estatuak leku aldatzen Sarasate pasealekutik Takonera parkera Iruñan. Azaroaren 1 Agoitzen, azaroaren 8 Leitzan eta azaroaren 16 Tafallan jokatuko dituzten Nafarroko bertsolari txapelketako final aurrekoak. Barne produktu gordina 0,05 hazi zen 2025ko hirugarren hiruhilekoan, aintzineko hiruhilekoarekin alderatuta, Nafarroko hiruhileko kontabilitatearen atariko enbatespenen arabera. Nastat, Nafarroko Estadistika Institutuak jakitera eman duenez. Hazkunde hori urteko lehen eta bigarren hiruhilekoen antzekoa izan da. Jose Luis Arasti Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak prentsaurrekoan azaldu ditu Nafarroko ekonomiaren garapenari buruz argitaratutako azken datuak, eta azpimarratu du urte arteko datuei dagokionez, aurtengo hirugarren hiruhilekoan barne produktu gordina 2,2% hazi dela Nafarroan, aurreko bi aldietan baino pixka bat gehiago. 2,2% eta 2,2% urren ez urren. Foru komunitatearen eskema makroekonomikoa osatzen duten koiunturako elementuak lan merkatua eta prezioen garapena dira. Lan merkatuak erritmo leun baino iraunkorrean enplegua sortzen jarraitzen du, neurri handi batean etorkinek bultzatuta, eta langabezi tasa 7,9%ra jaitsi da hirugarren hiruhilekoan txikiena 2008tik. Nafarroko gobernuak lizitazio elektronikorako plataformaren bidez plena Noaingo aireportuaren aireko konektibitatea hobetzeko kontratazio publikoko lehen prozedura aktibatu du. Neurri horren bidez bi hegaldi egonkortu nahi dira helmuga nazionaletara eta beste bi Europako hirietara 2026 2028 bitartean. Kontratuaren lizitazio prezioa 4 milioi eurokoa da eta 4 lotetan banatzen da. Nafarroko gobernuak sustatu nahi dituen estatuko eta nazioarteko destinoi dagozkienak. Hala, lehen lotean Nafarroa, Londres, Erroma eta Milanekin lotuko da. Bigarrena, Alemaniarekin aireko komunikazioa bermatzeko Frankfurt edo Munitzen bidez. Hirugarrena, Andaluziarekin beste konexio bat ezartzeko Sevilla edo Malaga bidez. Eta laugarrena Barcelonarako hegaldiak berreskuratzeko. Helburua da astean 2 maiztasun ezartzea Europako edo Espainia hegoaldeko helmuguetarako eta 3 Barcelonarako. Foruzaingoko personen aurkako delituen brigadako eta Mossos d'Esquadra Kataluniako poliziaren ikertzeko eremu zentraleko agentek droga zeramaten kamioiei eraso egiten zien erakunde kriminal bat desegin dute urriaren 13tik 15. Operazioa bateratu horren ondorioz, 23 eta 53 urte arteko 5 pertsona atxilotu dituzte. Pasaden apirilean Arazurin Oltza zendean eta Altzerran Gironan kamioilariei indarkeriaz eta larderiaz egindako 2 lapurretarekin lotura izateagatik. Erasoak egiteko narkotrafikatzaile taldeak su-armak eta polizi bereizgarriak erakusten zituen, kamioiko bidaiariei esku burdinak jartzen zizkien eta hatxisa zeramaten galdetzen zieten. Nafarroaren kasuan gainera biktimari eraso egin zioten eta baituta eraman zuten Kataluniara eta azkenean askatu egin zuten. Lehenbiziko gertakaria Arazuriko industrialde batean izan zen. Biktimetako batek Marokotik zetorren kamioi bat aparkatu berri zuen ibilgailuetarako osagai elektrikoak zeramatzana.
Une horretan 2 auto agertu ziren ezustean eta hainbat persona atera ziren bertatik. Polizi itxura hartu, kamioilariari eraso, esku burdina jarri eta ibilgailuetako batean sartu zuten. Gainera, erasotzaileetako batek kamioia gidatu zuen Kataluniarako ibilbide luze batean. Ibilbidean zehar biktimari hainbat aldiz eraso zioten eta kamioiak droga ezkututa ote zuen galdetu zioten, zehazki hatxisa. Azkenik kamioilariak Cunit Tarragonan eta Cubellesen Barcelona arteko puntu zehaztu gabe batean askatu zuten kamioiaren kabinarekin batera. Nafarroko Gobernuko Landa Garapen eta Ingurumeneko Departamentuak zerbitzu bat aktibatu berri du, eta zerbitzu horrek bitartekaritza lanak, laguntza edo aholkularitza integrala, teknikoa, juridikoa eta ekonomikoa eskaintzen die instalazio berriko prozesu osoan nekazaritzako edo abeltzaintzako ustiategietan lekukoa hartu nahi duten gazteei. Jarduera utzi edo erretiratu nahi duten, baina familia erreleborik ez duten, eta ustiategia eskualdatzeko prest dauden personen eskutik. Jose Maria Ayerdi kontseilaria, Ruben Goñi Landa Garapeneko zuzendari nagusiarekin eta Natalia Bellostas Intiako zuzendari gerentearekin baita bitartekaritza zerbitzuri eskaintzen duten lantalde teknikoekin 30 bat gaztek osatutako talde batekin egon dira. Gazte hoiek gaur egun lehen sektorean hasteko interesa dute, Araitz Ibarreko Gaintza kontzejuko abeltzaintza etxalde batera begira. Javier Saralegiren Ardi Haziendaren ustiapena du hizpide, gazte hori etxalde hortan jarri da bizitzen alokairuaren erregimenean. Juan Luis Pellejero ustiapen hontan 30 urte baino gehiago zeramatzan abeltzainaren eskutik. Nafarroko Artxibo Garaikideak Nafarroa Transizioan inauguratu zuen. Ahotsak eta dokumentuak erakusketa virtuala da, garai historiko hartako Nafarroko gizartearen historia eta bizipenak ezagutzeko gonbita egiten duena. Erakusketa Nafarroko Unibertsitate Publikoko Komunitas Gizarte Ikerketa Aurreratuko Institutuarekin elkarlanean eginda. Álvaro Baraibar, Juan Mari Sánchez eta Adrián Almeida irakaslek komisariatuta. Ekimenak garai hartako protagonisten grabazioak biltzen ditu. Artxiboko dokumentu argazki eta materialekin batera. 1975 eta 1984 bitartean bizi izandako aldaketa politiko, sozial eta kulturalei buruzko begirada plurala eta testuingurua eskaintzen dutenak. Nafarroa Transizioan voces y documentos webgune hau Nafarroko Artxibo Garaikidearen funts dokumentalak zabaltzeko eta errebalorizatzeko sortu zen. Franco hil zenetik forua berrezarri eta hobetzeko lege organikoa onartu eta lege eta lehen foru hauteskundeak egin ziren arte hainbat gertakariren 50. urte hurrenean. Erakusketak Nafarroko historia hurbila herritarrei hurbiltzea, balio demokratikoi buruzko gogoeta sustatzea eta artxiboek memoria kolektiboaren bermatzaile gisa duten funtsezko eginkizuna aitortzea du helburu. Funts horiek Nafarroko Gobernua berak emandakoak naiz elkarte kolektibo, alderdi politiko eta partikularrek emandakoak aukera ematen duten Nafarroa garaikidea eratu zuten prozesu politiko, ekonomiko eta kulturalak zorroztasunez eta sakontasunez berreraikitzeko. Egun Sarasate pasealekuan dauden Nafarroko errege-erreginen lehenengo estatuak prest daude jada Takonera parkera leku aldatzeko. Aurreikuspenen arabera leku aldaketak azaroaren hasieran hasi eta hilabete amaieran osatuko dira. Irailaren 16tik ari dira estatuak babesteko prestaketa lanak egiten. Laizter leku aldatuko baitira eta Zaharberritu baino lehen azaleko garbiketa egin zaie. Hirigintza gerentzia eta batzordeak bisitatu dute Sarasate pasealekua estatuekin egin diren lanak egiaztatzeko. Eskulturak eta idulkiak antzeko moduan babestu dira, alde irisgarriak dituzten kaiola perimetral batzuk jarri zaizkie eta hoien gainean agaxka, aristatuak eta doitzen aldiren pletinak ipiniko dira estatua eta idulki bakoitzaren itxura irregularrera egokitzeko. Kalkuluen arabera, eskultura bakoitzak 6.000 edo 7.000 kilo pisatzen ditu idulkia barne.
Estatuak garbitzeko lanak egin eta leku aldatzeko kaiolak jartzen ziren bitartean, Iruñeko udalak araudia aldaketa batzuk izapidetu ditu eta Konera parkean paratuko diren estatuen babesari koherentzia emateko. Hala, Bianako Printzia erakundeak hainbat txostenen bidez emandu ontzat leku aldaketa. Erakunde horrek emandako gomendioak betetzen baititu udalak. Pasaden igandean bukatu zen Nafarroko bertsolari txapelketako lehen faseko azken saioa. Azaroaren 1 Agoitzen, azaroaren 8 Leitzan eta azaroaren 16 Tafallan jokatuko dira orain final aurrekoak. Saioz saio, honako 6 bertsolari ariko dira saio bakoitzean. Larun batean, azaroaren 1 jokatuko dute lehen final aurrekoa Agoizko kulturretxean, arratsaldeko 5:00 bertan, Ekinez Apiain, Arlegi, Eki Mateoren Azozaia, Endika Legarra, Nuin, Eneko Lazkoz Martinez, Julen Zelaieta Iriarte eta saio Alkaiza Guallar ariko dira aurkezten Zigor Gartzia Arregi zian ariko da. Azaroaren 8 Leizako herri aretoan eginen dute saioa. Hau ere, arratsaldeko 5:00 honako 6 bertsolari ariko dira abestin. Javi Lezaun, Landa Julio Soto Ezkurdia, Katxin Madariaga Paolaza, Mikel Lasartezia, Patxi Castillo Garraziarena eta Sarai Robles Vitas. Aurkezle lanetan Iratxe Legarra Nuin ariko da. Azaroaren 16 jokatuko dute azken final aurrekoa Tafallako kulturgunean. Amaia Elizagoien Barela, Ekain Alegre Gil, Joanes Ilarregi Marzol, Josu Sanjurjo Alzuri, Xabat Ilarregi Marzol eta Xabi Maia Etxeberria ariko dira.